Kirmen zein de Robert Muxe, esan bizkatxu bat, jentia jo ise? Ba, Robert Muxe da, ganteko idazle bat, berak idazte ban flandeseko hizkuntzan, eta mila bat zego eta zazpixan, jaso ban, beran etxin, Euskal Herritxik dako eskola, bizkatxu bat, zuten, Kirmen. Ordu, horren arrenan ondorioz, bero bizitxi aldatzen, aldatzen, gero bat, izango da gizarteaz, eta, bueno, alako amatxo behar. Zehatzik idatzi dut egin baina, ba, oso gertutik sentitu egiten dut egin horro duxe. Zan idazle bat, ba, balore bat zmokena ez. Elkartasune, kompromisu, humanidadi. Eta horretxe balorio nahi zantzua zantzupera Goxe novelak ez da, zer, bizi xanga da, no, bizkat, ba, fikzinoi handi baten, ez da, atzenen gortikan. Eta aurkezpena, bixar, aurkezpenetako bat, bixar Bilbon antzok izan nengo da ratzaldez, bertan egongo da, jente ezagun esan zeintzuk, noiz izango dan, eta bizkatxo bat aurkezpena gero, ba, zela ijarraitzuko da ben. Aurkezpenetan nahi izan du zain du, lurraldetasun, enjau aurkezpena, ja, Iruñan enjau, Bixar Bilbon izango da kafean zokizan Ander Libuz eta Miren Gaztainagaz, eta zerrandi bat izango da. Zuzenin irakurri ingo, nobeli. Gero, Donostin beste aurkezpen bat, ja prentzintzako. Eta gero torriko aliz gazteiz, duron kurasuna eta basona. Dana, dana betun. Eta ondar bez eo zertxun, gairo. Da, Durangoko azoki izanaz, zaztasun lehen, ise egun guztizetan edo egun guztizetan bertotik ibiliko zazela, ez da? Ba, hini entzako literatzen biharra eta minaz langile bat. Zaino, Durango neon erdela. Baina euskaldun handu garek bat da, egun erdela. Bantxe guzikoa. Bale.